Jainkoak egun on deizula, adiskide. Jesus, jaunaren zerbitzaria. Jaunaren ekaldiko erramu igandea deritza gaurko igande honi. Evangelari guztiek aipatzen dute, Jesusen egintza berezi hau, asto gainean jarri, eta jendearen oihu artean Jerusalemen sartu zenekoa. Han burutu behartzuen aitak emandako misioa, bere burua heriotzaraino emanez. Profeta ezin da, Jerusalemdik kanpora hil, esana zuen Jesusek berak. Jerusalemen sartze honek, Jesusen Pasko gertakarira begira jartzen gaitu. Heriotzatik piztuerara igarotzer begira. Bedenkatua jaunaren izenean datorren erregea oihukatzen zuen jendeak. Esana zuen 500 urte helenago Zakaria profetak. Ara non datorkizun zure erregea? Apal eta asto baten gainean. San Lukasek beste hau eranzten du. Pakea zeruan eta haintza zeru goienetan. Jesus jaiotzean hain gerue Belemen oiukatu zutena bera. Errege pakegilea da bai Jesus. Jainkoa eta gizakien artean pakeak egingo ditu bere heriotzaz. Eta horrela erakutsiko du egiaz errege pakegile dela eta jaunaren izenean datorrela. Sarrera hori gerta berrituz ekiten dio Eliz elkarteak erramu igandean aste santuari. Aste honetan ditugu eguneko 3 egunik sakratuenak, Pasko irurrena. Ostegun eta ostiral santuak, larunbat santua eta Pasko igandea. Jesus heriotzatik piztuerara igaro zela ospatzeko egun santuak. Egun hauetan 4 kantika hunkigarri entzun dezakegu Eukaristia ospatzean. Jaunaren zerbitzariaren kantikak, Isaia profetaren liburuan ditugu. Jesusen ekaldiaren eta garaipenaren aurre irudia ikusten dugu Kristau kantika hoietan. Hau dio lehenengoak. Ona nire zerbitzaria, nire aukeratua, atsegin dudana. Honengan ipini dut neure espiritua. Nik salbamen egintzara dei egiten dizut. Itsuen begiak zabalditzazun. Giltzapetuak espetxetik askaditzazun. Eta ilunpean bizi direnak kartzelatik atera ditzazun. Bigarren kantikak hau dio. Jaio aurretik deitu ninduen jaunak. Eta esan dit, nazioen argitzat ezarriko zaitut. Nere salbamena lurraren azken mugaraino iritsi dadin. Hona hemen 3. dioena. Bizkarra eskaini nien jotzen nindutenei, masaila bizarretik tiraka ari zitzaizkidanei. Ez nien aurpegia saiestu irainei eta listuei, jauna dut laguntzaile, horregatik ez naiz kikildu. 4. kantika ostiral santuan oihukatzekoa dugu hunkigarriena. Nire zerbitzariak arrakasta lortuko du, goratua, gorengo mailara jasoa izango da. Asko eta asko ikaratu ziren hartaz, hainbai zuen gizaitxura galdua, mespretxatua eta jendeak baztertua, oinazegitzona, sufritzen ikasia. Baina gure gaitza bere gain hartu zituen, eta gure oinazeak eraman. Gure pekatuengatik zulatu zuten. Haren zauriek sendatu gaituzte. Hainbeste neke jasan ondoren, argia ikusiko du, eta asea izango. Nor da zerbitzari hori? Kristau lehenengotik ikusi zuten horrengan, Jesusen aurre irudia. Eta horren argitan ulertu ere zuten Jesusen gertakaria. Karizuma buruturik, datorren ostegun santu arratsaldean sartuko gera ba, Pasko irurren santuan. Jaunaren afariko Eukaristia ospatuz, jaunaren zerbitzaria irudien aurrean dugula. Gizakio jainkoarekin adiskidetzeko Jesuse bere burua heriotzaraino nola eman zuen gogoratu eta ospatuko dugu lehenengo egunean. Ostegun, ostiral santuetan. Ostegun santu arratsaldeko ospakizunean,
Itunzarreko gertaera nagusia gogoratuko dugu, jainkoak Egiptoko lurraldetik igaroz esklabo israeldarrak askatu zituenekoa. San Paulok beste inor baino lehenago kontatu zuen bere gutunean, Jesusek afarian zer egin zuen, hori entzungo dugu. Eta San Joanek bere evangelioan hau kontatuko digu. Azken afarikoan, ikaslei oina garbituz nola adierazi zuen Jesusek zertzen zerbitari izatea. Evangelio sinoptikoek horixe bera adierazten dute, ogia zatitu eta ikaslei jaten eman ziela, eta ardoa edaten eman ziela esanez. Zeinu hoiek eginez, aditzera eman zuen Jesusek, bere buruaren ematea, bizitza osoan egina, eta orain gurutzean burutzekoa. Ostiral santuan, Eliz elkarteak ez du eukaristiarik ospatzen, hitzaren liturgiari garrantzi berezia ematen dio. Jaunaren zerbitzarien laugarren kantika entzuten du unkiturik. Hebrearrei egindako gutuna, bere burua heriotzaraino emanez, Jesus apaiz nagusia dela gogoratzeko. Eta batez ere, Jesusen ekaldia entzuten du, San Joanen liburutik. Bere buruaren ematea, Galbarioan burutuko zuen Jesusek, gurutzean josiz esaten utziz, eta han bizia emanez. Horra hor, jaunaren zerbitzaria. Ostegunean ospatzen dugun afaria, eta ostiralean gogoratzen dugun gurutzeko heriotza, gertaera bera dira. Jesuse bere burua ematea, gure desleialkeria eta pekatua ezabatzeko, eta horrela gu jainkoarekin adiskidetzeko. Ostiraliko ospakizunean gurutzea gurtzen du elkarteak, senarrari, kristori, eskerronata atxikimendua erakutsiz. Larunbat santua, bigarren eguna, isiltasun eta barau eguna du Eliz elkarteak, senarra Kristo kendu diotelako. Isilean, otoitz egiten du, ospakizun berezirik gabe. Larunbat arratsetik igandea bitarteko ospakizun nagusiaren zai gelditzen da. Ospadezagun ba, jaiera handiz, Pasko 3. santua. Izan ongi, hurren arte.